Alabesek eta Atletikek gutxien amaitu zuten neurketa Ana, inorretzen pozarren, baina buruak aurrera ez. Ez, nahikoa konforme, ez da, azkenean Mendizorrotzan eman zen emaitza horrekin Alabesek Europako postuei eutsi die, eta Atletikek baina itxeran badago ere puntuak batzen jarraitzen du. Zelaian ondo jarritako bi talde sendo aritu ziren atzo aurrez aurre, jokoz grisa izan zen derbiak, golaukera gutxi eta lehia handia utzi zituen. Derbia oso berdindua, talde biek helburua bete zuten Alabesek, denboraldi honetan Mendizorrotzan partidurik galdu gabe amaitu du 2018 eta Europako postuetan dago. Atletikek berriz puntu garrantzitsu bat eskuratu zuen eta Garitanorekin golik hartu gabe jarraitzen du. 25 puntos, claro que sí, lo doy por muy bueno. Creo que el partido además, bueno, se podía haber decantado a cualquiera de los dos equipos. Bageneken partidu itxia izango zala, aukera gutxirekin, eta, bueno, hola ateratzen da betik. Piskanaka, etxan irabazi gendun aurrekoan, beste puntu bat, gehitu dugu, oin larun batean puntu hau espero dugu onna egitea. Aukera gutxi egon ziren, baina Atletikek gehixeago izan zituen zurigorriek Alabes bere zelaian sartu zuten apurka, eta ordu erdia bete artez genituen lehen jaurtiketak ikusi. Raúl García eta Ibai Gomez saiatu ziren eta Durizek abagune honena eduki zuen lehen zatiaren amaiera aldera, baina baloia desbideraturik joan zen. Defentsak nagusi izan ziren atzoko derbian eta puntu banaketa bidezkoena izan zen. Bai, ni uste bai, berdinketa guztua, nik taldeari azkenean defentsa nolan egotea guretzat oso importantea da, gehienetan gola sartzen dugulako, baina gaur beraiek bebai defentsan ondo ondira. Hemen ez da benak hanki sartzen eta disputak irabazten ez da puntek iruten etxea, da guztot fuertean gola horre sentidun, guztot puntu ontzat hartu berdugula ikusitxe partiu zelan jundan. Bigarren zatian Patxekok ondo geratu zuen Kordobaren jaurtiketa eta Kaierik ez zuen asmatu Alabesen aukera honenean. Azkenean, golik gabeko berdinketa.